Barrura begira jartzeko garaia orain zebra bidean, barrura begira gure ongizate horri begira, eta horretan laguntzen digu 15ean behin Saioa Garmendiak. Saioa, arratsaldeon? Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Aspaldiko, 15 egunean behin, baina azkenengo 15 egun hauek luzexago jo digute, Bai, pixkat. Bat dela bestea dela? Ibili naiz pixkat erlajatzen hortikan, eta, ondo etorri zait, eta, ja, berriro martxan. Berriz ere indar berrituta ikasturteko azken txampa honi eusteko, ez da? Zeba da, garai, nek ere pilatuta izaten da, euraldionak ere hasten dira, eta gogo eta burua beste nonbait behar bada izaten dugu lanean eta bete beharretan baino, ez da? Antzematea, ez? Ani batez ere San Juanetako, ez? Bukatzitugu tailerrak eta gero jarraitzen dugu irailan berriro, bai? Baina ja orde, San Juanetan ja da, ez? Udarako zea hortan, da ja sartzea, bai, txipa aldatu ite zaigu, eta bai, azkeneko txampa hau pixkat astuna ite zaigu. Aldapa gora egiten da, Izan behar luke, behar bada kontrakoa, ez? Bauda giroa, eta oporru saia gertura atualaz bati bizipoz gehiago, edo gogo gehiago, baina ez neketxoago egiten da askotan, eta maldangora ere, bai, baina tira. Gero, etortzea udara, eta bela ja deskonektatezu, eta ondo, baina kostatzea. Bai, ikuste du gertu, baina handikan, bukaera hoi eman inberdi jo, hasike bai. Tira, ez dugu etxi behar guk, azken txampa honetan ere ikasturte amaiera honetan ere, eta horretan ondo egon nahi dugu, eta horretan laguntzen diguzuzuk astero, gai politaskoak ekartzen dizkiguzu, eta gaurko ere, benetan polita eta interesgarria, arnasketan jarriko dugulako gaurkoan fokua, Saioa? Bai, arnasketa kontzientean, bai. Hor dago, abizenean dago koxka, ez da? Hortxe do koxka, bai. Horretatik abiatuko gara, iruditzen bali mazaizu, pixkat, arnasa hartzearen, garrantzi horretaz, badakigu bizitzeko beharrezkoa dela, baina izenburu horretatik aruntzago ez dakit benetan jakitun ote garen zenbaterainoko eragina ote duen ez duen arnasketak gure baitan. Ez dakigu. Eta esate deunean, nahi tailerretan esaten diet arnasketa kontzientea asko lantze deu, arnasketa kontziente modu desberdina daude, eta esaten diet, eta ez dute sinisten, ez? Eta ez bali sinisten, ez dugu praktikan jartzen, ez? Baina da, azkenean, teknika bat, gure burua kontrolatzeko, gure gorputza, gure emozioak hobeto kudeatzeko, bai? Eta arnasketa kontzientean bidez, lortze duguna da, kokatzea, launtzizu kokatzen, momentu hontan, ez? Lortze dugu estres maila geiztea, oso garantzitsua da, ez? Azkenean, arnasketa kontzientea itzaiten, arnastutanak arnazten dugu, bestela, ez? Ingo ginean, baina kontzientek ite deunean, eta atentzio guztia jartze deunean, beste onura batzu jasotzeko, ez? Eta hori da, pixan izaiatzen daizena, nire tailerreta etortzeia nahi, erakusten, ez? Sinisteko benetan, dala, dakaun herramienta handiena, gure onura hoi lortzeko, ez? Beste gauza da, sinistea benetan funtzionatzeula, ez? Baina beti esateiet, hasi behar dutela erabiltzen, bestela, ez baina azten erabiltzen, ez dakitela, benetan ze onurak iten ditu, ez? Baina ikaragarrizko herramienta da gure onura lortzeko. Bai, hainbat eta hainbat esparrotan du eragina gainera arnasketak, ez da bakarrik biziraute horretan? Ez, eta gure adibidez osasunean izugarrizko eragina dauka, ez? Zuk arnasketa kontzienteki hartzezunean, adibidez, tentsilloa altua murrizteko ez da nik esatetela, hau bere Badu bere funtsa. Hori da, horrela dala, bai, ordu tentsio altua murrizteu, sistema immunologikoare indartu iteu, bai, oxigenazio egokila dijoalako gorputzea eta horrek, gorputzen defentsia gobetzen ditu, digestio arazoak hobeto kudeatzeko eta hobeto emate dituzu, loa, Metzako, hau da, arazoak dituzten pertsonak lo egiteko,
beti esateiet arnasketa kontzientea egiteko, iluntzean, oera jundakoan egiteko, ez? Honek, azkenean zeatik ezin deuloin askotan. Buruan dauzkaulako, zer ditugu, eta horako batean itzen genuna, ez? Pentsamentu horiek, hausnarkari horiek, bueltaka eta bueltaka, ez? Orduan, arnasketa kontzientea bat egite baldin badegu, iten diguna da, arreta guztia, arnasketan jartzea, eta pentsamentu horiek alde batea utziko txugu, ez? Laguntzen digu pila, ez? Orduan, osasun arluan arnasketa kontzientea erabiltzea, honekin goiguna da, prebentzio bezala, ez? Gaixotasunentzako, eta gure hobeto egotea, ez? Azkenian. Emoziotan ere, bezugarrizko eragina. Emoziotan ere eragina du arnasketak. Osasunarena, ez dakit behar bada errazago visualizatzen dugu, ez? Baina aruntzago ere badoa. Baina kontuatu alimazia horiena, gu emozioetan zatidaka eragina kontuatu alimazia, gu estres momentu batian, nola hartze dugu arnasa? Azkar, ez? Bea, askar jartzen da, ez? Eta jartzegea, arnasketa azkar batian. Lasai gaudenian nola hartze dugu? Lasaio, ez? Adibidez, tristura edo beldurra deunian, nola hartze dugu, pixkat irregularra bihurtu daiteke arnasketa hori, ez, aldatu itea, ez, orduan, pixkat atentzioa jarriko genuen, eta konstiente, beti nire hitza magikoa konstiente bizitzea, ez, kontuatuko ginean, gure arnasketa horrek, nola aldatzen den, segun eta ni ze emozio ditudan, ez, orduan, azkenian, emozioekin ebai, lotura ondila du, ez? Eta eragina ondila du, ez? Orduan, pentsa ze garrantzitsua da arnasketa kontzientea, ez? Hori emozioi dagokionean, baina, onura askoz ere gehiago ere baditu. Bai, leheno esan deten bezala, onura gehiago, azkenean nola bizigea, ze estres maila dakagu, ze antietate maila dakagu oso altua, ez? Orduan, arnasketa kontzientziak itiguna da, estres maila hori geistea, ez? Konzentrazioare hobetu iteu. Osea, launtzeigu, ikasketetan, zentratu edoten, lanen gaudenian atentzio gehiokin egotea, gorputzeko energiare haunditu iteu, bai? Emozioak esan deu, erregulatu iteitu, hobeto erregulatzeitu, bai? Arnasketa kontzientziak azkenean laguntzen digu asko ere, batez ere momentu zailetan, ez? Hau erabiltze baldin badegu, ingoiguna da, lasaitasun bat eman, beste era batea jarriko digu, ez? Eta gero, ongizate fizikoare, hobeto iten du, ez? Azkenean, kiston onura ditu, ez? Kontuatu zea zenba gauza esan ditugun, eta hau guzti hau lortzen dugu arnasketa kontziente bat egiten. Ez ze gertatzen da, guri ez digutela erakutsi arnasketa kontzientea erabiltzen. Orduan, ez balen badigute erakutsi, guk ez dakigu. Ez erabiltzen, ez ze onura ditun, ez zeu jartzen praktikan, ez? Orduan, kostatzen zaigu asko, hasieran esan deten bezala, eta nik tailerretan esaten diet, beti egiten ditugu arnasketa kontzienteak. Eta esaten diet, jarri zuen, erabili egunerokotasunean sartu, oitzen juteko, baina ez deu sinisten. Orduan, asko kostatzen zaigu, benetan sinistea onura guzti hori ditula. Baina ze gertatzea, benetan praktikan jartzen deunean, ostra, kontuatze zehala, hoi da, ez? Orduan, hori da zailena, ez? Azkenian, oitzea, erabiltzea, ez? Porque benetan, oitze baldin bagea, izugarria da, ez? Eta gero daude, arnasketa mota ezberdina. Hori da, arnasketa, gero eta gehiago ez behar bada, yoga eta pilates, talako zelotan eta, praktikatzen dituztenek, badakite ez da, badaudela arnasketa desberdinak eta baina gure egunerokoan ere, praktikan jarditzakegu, ez? Baina lehenengo jakin egin behar zeintzu diren. Hori da, eta arnasketa gero bakoitza gure, beti esaten diet, bakoitza gure erritmua dakaula, bai? Orduan, dana ondo do, bakoitza behar du bere erritmuan, ez? Eta gero daude arnasketa desberdinak, eta batzuk agian gehiago gustatzen dizkizu, eta beste batzuk gutxi, orduan, beti esaten erabili, eroso sentitzeana, eta gustoko dituzunak, bai? Azkenian, erabiltzen bat juzu, onura ingo izu, baina badaude adibidez,
arnazketa sakon bat, bai? Poliki-poliki hartzen zunean arnaza, oitanak iten dugu. Askotan, inkonstienteki iten dugu, ez? Edo, nahiz eta iguatera, arnazketa sakon bat ola, ez? Egoera baten aurrin, edo estres handiak ingaben, inkonstienteki ateatik zaigu, ez? Erabili daitek ere bai, eta nik hau asko gustatzen zait da, samabitri deitzezakona, dala, 4 segunduz arnaza hartu, sudurretik, bai? Eta 4 segundutan bota. Nik hau erabiltzen dut pila bat. Txofer baldin manikoa kotxian eta ez dakitze gertatu da, adelantamentu bat, edo, urduri jarrian egora bat gertatu da, arnaza lasai hartu. Hau ezein lekutan egin dezakeu. Askotan ere pentsatzen deu, arnazketa egiten hasi behar deula, ez dakit, etzan da, jarri behar deula, daude arnazketak, normal, gidatzen nijoala, egin ditazketena, ez? Hau da, samabitri hau, karratua nahi pila da gustatzen zait, eta da, netzako ederrena, bat itxugun pentsamentu osnarkari horiek mosteko edo gaubian jute gehanean oerat ezin degunean loin, Karratuak intzeite dugu, hemen bi gauzaite itugu, bai? Alde batetik egite deuna da, visualizazio bat sartu, badakizu zer dan? Visualizazio bat, oiana? Irudikatze bat, ez da? Hori da, bai? Visualizazioa irudikatzen dugu, karratu bat, bale? Eta gero egiten deuna da, arnazketa. Zaite itugu bi gauza. Orduan, horrati da, zailo, ni bi gauza hauek egiten bitartian pentsamenduk sartzea. Nahiko lan hori dena koordinatzen. Horretik, orduan zeite deu. Karratu bat, imaginatzen deu, iten nahi gehala, eta bitartian ite deu, 4 segunduz arnaz hartu, 4 segunduz eutxi, arnazai, 4 segundutan bota, eta 4 segundutan eutxi berriz. Eta bitartia, imaginatzen deu, karratu bat iten nahi gehala, bai? Orduan, hau nahi asko gustatzen zait. Batez ere, nahonian, saturauta gaudenian, pentsamentu pila batekin, eta edo gauian oera jun hortun, gomendatzen denik hau erabiltzea. Aurrekin ere, beste arnazketa hau, da oso aproposa, igual, beraie jolaz, bezala hartzeutelako, ez? Karratu bat egin, arnazketa, eta, bada, erabat, beraie ere, juteko poliki-poliki sartzen, arnazketa kontzientea honen gaia, ez? Beste badago, 4-7, bale? Hau, soldaduk eta erabiltzen zuten garai batian. Eta nola iten da hau? 4 denboretan arnaz hartu, 7 denboretan eutxi, eta 8 denboretan bota. Bai? Naditxo dana da beste bat, dala, respiración alternada por la nariz ere, deitzezakona, dala, suduzulo bat itxi, bai? Eta hortika, bezaletikan arnaz hartu, eta gero arnaz hartu dezun suduzulo itxi, eta bestetik bota. Alternatzen. Bai? Honek ere launtzeigu, beste arnazketa mota bada, lasaitzeko ere, bai. Ikustezu zenbat, badaude gehiago, bai, baina, nik esatetena da, hartze baitugu, 3, bai? Gustoko ditugunak eta erabiltzen baitugu, eta konstiente baldin bagea, ni urdurinago, arnazketa batzukin goitut. Edo azarretzen nahi zenian zeite. Azarrean, hasieran emozioa, intenzia ondilean jartzegea, ez? Orduan askotan zeite deu. Kristona botatzeikigu, bai? Azarretzegean nian, nik esatet, pixkat lasaitzeko, albaldin badeu, distantzia jarri, arrazketa batzukin, eta hobeto gaudenian, bestera batea itzengo deu. Intenzia dioia jetxitea, orduan, hau dana egora hauek kudeatzeko, arnazketa kontzienteak pila balauntzeigu. Eta gure eskudo, indar deuna da, oitu eta erabili, bai? Eta oitzeko zein behar deu? Praktikan jarri. Baina praktikan jarri behar deu, modu lasai batian. Oain arte, ez baitut inoiz, arnazketa kontzientea inoiz erabili, nire egunerakotasunean sartu behar dut, baina modu realista batian. Esan nahi da, agian, iluntzean, oera jun baino lehenuo, goitut 10 arnazketa. 10 karratu, bai? Eta poliki-poliki jun sartzen. Da gero ja, oitze zeanean, baiazu urduri zaudenean, edo beharra daukazunean,
ingo dezu erabili, ero nahi dezunean lazaitu, ja, zuk erabiliko etxuzu, porque ja, oitute dengo zea, hori erabiltzea, arnazketa kontzientea, bai? Bueno, hortxe ez, denok eskuragarri, une oro, eskuragarri daukagun tresna, ez da? Ondo erabiltzen jakinezkero saioa. Bai, hori da. Ez dakit, gaurkoan ere ariketaren bat proposatu nahi ote diguzun? Bai, nire, ariketa da, etxian gaudenia, bai, hartu momentu bat, pixkatola jartzeko lasaitzeko, bai, momentu bat hartu, jarri eseite edo txanda, erosan aiten dena, bai, eta begiak itxi, eta bakarrik hartu arnaza sudurretik, bai, suabe, poliki, ikusi, antzeman, nola airea sartzen, aire hori sartzen, bai? Gero, sentitu, arnaza nola botatzen dezun. Jarri atentzio guztia. Arnaza botatzen zunean, ikusi nola zure birikak, nola moitzen dira, bai? Eta gero, hoxe, hartu atentzio guztiakin, jarri atentzio arnazketai. Begiak itxi, eta arnaz hartzen zunean, atentzioa jarri nola haizean hartzen suabe, eta botatzen zunean nola haizean botatzen suabe, bai? Eta pixka pintazu, 5 minutu, eta ikusi nola lasaitze izun. Eta batzutan, nahi gustatzen zaitere musika, meditazioko musika goxo bat jarri, suabe hor entzuten, bai? Eta intzazue, atentzioa jarri da bakarrik, atentzio guztia, arreta guztia jartzea, zuen arnazketan ikusi nola sentitu nola sartzen den, eta botatzeakoan nola ateratzen den. Hoxe bakarrik erresa da. Erresa, baina egin behar, denborari hartu behar, eta etorri egin behar momentu horretara, ez? Beti esaten dugun hori, kontzientziaz bizitze horretara, unera etortzea, eta hori, jakitun izatea, ez? Egiten ari zaren horretaz, eta horrek gero eragina duelako, aipatu dituzun alor guztietan, bai emozioen alorrean, bai osasunean, eta, denean. Saioa Garmendia, mila esker, gaur ere gurekin izateagatik, bai, bota? Bukatzeko, beti gustatzen zait esaldi bat esatea. Boro bildu dezagon, hori da. Venga, baimena mateia zu? No, ez tezu baimeni behar, hori bakarri falta denuen aizu. Bukatzeko esaldi hau esango, bai? Arnazketa kontzientea gure esku dagoen tresnarik indartsuena da, bai? Lasaitasuna eta orekak hartzen dizkigu. Beraz, hartu une bat, hartu arnaza sakon, eta sentituz zure barruko lasaitasuna. Hortxe utziko dugu, ez dugu gehiago zer gehituko. Ederki boro bildu duzta. Saio aurrengora arte. Zue, eskerrik asko.